Baina orain aurkeztu behar dizut, azkeneko blokea, hau beste modu batera egitea. Eta da, hauxe, histeresi desplazatua. Eta aztertu behar dugu, ia. Osantzekoa da, VI hemen, leheno bezala. Hemen irteera, berrelikadura positiboa. Oguntza, R1, R2. Orain arte bestearen antzekoa, baina orain hemen ipini behar diot. VA. Tensio iturri bat, VA balioarekin. Eta aztertu behar dut, ia ze ateratzen den. Aztertu dezagun. Vale, berrelikadura positiboa, hemen ez da berrelikadura negatiborik, berriz hau dago biegonkorra. Hemen irteeran izan behar dugu gonden arabera, konparazio guztionen arabera, edo V-sat, edo minus V-sat. Hau V-sat denean, konparazio puntua, pues kalkulatu beharko dugu, honek ze balio duen jakiteko, eta minus V-sat denean, pues beste maila bat izan behar dugu. Hemen orden egin dezagun mailatxo hau, eta kalkulatu dezagun, hau, V+. Adibidez, VO denean dagoenean positibo. Vale. Kalkulatu dezagun V+. V+ izan berda. V+ izan berda, ia. Maila egin dezagun. V+ izan berda, intensitate hau horrela esen marazten badut. Eta berdina denez, hau 0 delako, berdina izan berda. VA, horrela etorri gaitezke, V+ izan berda, VA gehi, hemen erortzen dena, jarri dezagun horrela, adibidez. VA gehi, errestentzia honetan erortzen dena, intensitatea bider R2. Intensitatea uzten bada. V serien hartzen baldin baditut, tensio diferentzia hau, VO, ken VA, zati errestentzia horiek serien, intensitatea da. VO, VO, V-sat. Ken VA, zati R1 gehi R2. Hoi da intensitatea, bider R2. Vale, hau da, V+, pixkatxo bat txukundu behar dut. Vale, VA elkartu behar dut, zer egin dut hemen, ia faktor komun aterako dut. R1 gehi R2 denei, R1 gehi R2 bider VA, gehi R2 bider V-sat, den VA. Ondo egiten badut, Orduen orain VA elkartzen badut, geratu behar zait, eta zati R1 gehi R2. Badakit konturatu zaretela, baina ez diazu esan esateagatik. Orduen VA elkartzen badut, ia, VA R1, VA R2, ken VA R2, osake R2 badua, eta geratu behar zaigoian R1. Zati, R1 gehi R2. Eta bestalde, geratu behar zaigu, V-sat. Eta goian R2. Zati R1 gehi R2. Ez da? Uste baretz. Aztertu dezagun, orduen? Begira, gogoratzen duzue histerizia aztertu genuenean, hemen 0 genuen, eta konparazio puntu hau zer zan. Konparazio puntu hau zan, tensio zatitzaile honen balio hau, zala. V-sat, bider hau, zati intensitatea. Osea, V-sat, bider R1, R2 barkatu, zati R1, gehi R2. Osea, zabalera, histereziaren zabalera erdia, zan hau, tensio zatitzaile honen tensioa, honi H esan genion, eta hemen txatera zaigu berdina. Berdina. H izango zan hau. Eta gero beste balio hau. Osea, badago tensio puntu horretan, gehiago. Orain, aztertu behar dut, konparazio puntua, VO denean minus V-sat. Eta analisi berdinak etin badut, atele behar zaigu, hau bera, balio hau, bera la konfirmatu ditzakezu, ken histereziaren zabalera.
Hau da, tensio balio finko bat, gehi zerbait, balio tensio finko bat, ken beste zerbait. Horiek xek dira, konparazio bi puntuak. Grafikoki jartzen badut. Grafikoki jartzen badut, bi konparazio puntu horiek. VI-rentzat, zeren VI egon behar da, horiek pasatzen edo ez pasatzen. VI handiago baldin bada, txikiago baldin bada, VI ardatzan jartzen baldin baditut horiek. Ja, honi, deitu behar diot VREF. Eta hor duen, VREF baldin badau. Lehendabiziko balio hau da, VREF gehi, histeresia. Osea, VREF gehi, H, hemen. Hau, H. Konparazio puntua hemen. Eta bestea, da, VREF, ken H. Hori dira, bi konparazio puntuak. Darin, aztertzen badegu, bi konparazio puntu hauek kontuan izan da. Nola funtzionatu behar duen hau konparadore bezala. Hau oso negatiboa denean, bi puntu horiek, V oso negatiboa denean, hauek gorago daude, orden irtera izan behar negatiboa, positiboa, barkatu, hau oso negatiboa baldin bada, handiagoa, positiboa, eta arantzuna horrela etorri baztegu. V-sat. Eta V-sat denen honekin dago konparatzen, eta orduen aldatu behar da, hori eturtzen bagea ezkerretik horrela xe. Buelta ematen badegu, minus V-sat daukagunean orain dago konparatzen honekin, beraz, etorri behar da nuntzaino, eta orduen bakarrik aldatu behar da. Tatxan, zirkuito honek ematen digu bi resistentzia eta operazionalarekin bakarrik eta referentzia horrekin horrela egiten dugun beste modu hontanan behar dugula kentzaile bat, lau resistentzia, operazional bat, histerizianera, beste operazional bat, beste bi resistentzia, simpleago egiteko beste modu bat histerizia erreferentzia horrela nahi dugunean. Horrela, 120 kilometro orduko adibide horretan, hau izan berko zen 3,6 voltio. Konfiguratzea nahiko bagenu histerizia horrela hemen jarri barko genuke VA berdin, hemendik bakantzen badegu, izan berko zen VREF, guk nahi duguna, gure eskalaren arabera, eta aukeratu behar ditugun erresistentziak histerizia egiteko, zati R bat. Horrela guk 3,6 nahi baldin baditugu, gero histeriziaren arabera aukeratzen baditugu ez dakiz erresistentziak, aukeratu genituenak bezala, beste erlazio honekin jarri dezakegu hemen VA eta erantzun hau lortu. Modu intuitibu nahi izan ziteken hau VRF izatea, baina pixkat ez berdina da. VR bat, esan dugu, R bat. Osa, histerizia egiteko, bloke, histerizia desplazatu ematen duen azkeneko blokea. Eta, ez dakite, proiektuaren datuak edo egon bazarete irakurtzen edo talburuak eta bar, hor badago esaldi bat esaten da. Kontuan hartuko dugu irakasleak, puntuak eta jartzerakoan, erabiltzea ahalik eta osagai gutxien. Vale? Orduan, horrekin zer ikusia duen beste aukera bat daukazu hemen. Eta horrela utzi behar dugu, eta bukatu behar dugu ja, 5. atala, elektronika analogikoa, histerizia desplazatuaren blokea. Noizbaitean, zalantzak baldin badituzue, analizio hauekin edo ulertzen bazabitzate eta hau, LT-Spacen jartzen duzue, eta momentu batean ikusten duzue hasten zarete gauzak probatzen eta bar, eta hor duen ulertu dezakezu gauzak, momentu batean egiten da.